gau baten afaltzen eginean, eta etzuna faldu negarazi. Eta, de repente zerripatzetan hasi zan, eta, nire gizonak, ja, lertu intzan. Eta, zantzizan, o aztezea espabilatzen, o bestela biler bertan, hartu eta hospitalan magozetu zantzizan. Eta, orduan, eske honik akordatzen naiz, gauari zintzala, nik usteet, bizitzen ez dela olako goizki pasau. Izen zan, hola bomba bat lertuko ez bezala, hola, indu. Dik lagun badaket notortzen iztia, gauko 11 ziren, hartu eta utzen nintzen. Itzi hola, zantzien, hola, etorre bilar konsulta zantzien. Konsulta junitzen, eta zantziten gara zien mendik arte modu. Baina beak esan ziten izen zan, beak psikologo batekin itezula elkarlana, eta beakina, hasikoan nintzeken. Ni nire psikologoina junitzen nien, hostilila hartan leheneko konsulta, esan ziten, zuk anorexia bakezo. Ja, esati bakarrik kanputik, hau da dakezuna, nik igual aukinun, 10 urtean. Eta behitu hemen oin nola nahon, hemendik erten laike eta zure erten gozea. Nei horrek eman ziten lasaitasune, guztet bizien olako lasaitasunik ez dela hartu.